armairu bat eraman nahi zuten gela batetik bestera. Baina etzen atetik kabitzen. Elkarri ezer esan barik, armairuaren kristalezko ateak zabaldu eta barruko erretiluak, platerak, kopak, kikarak ateratzen hasi ziren. Ustu zutenean eta ateak berriro itxi, armairua arazo barik pasatua ahal izan zuten. Trapu banarekin hautsak kendu zieten ontziei, lehen zeuden bezala kokatzeko gero.